zuek hirurok krisiaren eraginez langabezian geratu diren hiru langile zarete. Zu, Joseba, momentu aprobetsatu nahi duzu. Eta duzun diru guztia Patrikan sartu eta mundua ezagutzeko bidei bat egitea erabaki duzu. Bueltarako fetxari gabe. Bitartean gauzak hobera egingo dutelakoan. Zuk, Andoni, denbora libre desente duzunez, prestakuntza ikastaro ezberdinak egitea erabaki duzu. Gauzak hobetzen direnean, ahalik eta ondoen prestatuta egoteko. Zu, Itziar, zalantzen zaude. Ez dakizu, Josebarekin jun, edo Andoni egin kurtsioak egiten gelditu. Enpresa sortu nun ta dirua galtzea. Itziar guazen bio buelta ematea. Formazioa data diru ateratzea. Orantxe enpresa itxi eta noa kalea. Urte guztia hortxe nabil kamarero. Krisiak eragindit jada honezkero. Ikasketak ere bai hortxe daude gero. Hobe Patrika utxik ta burua bero. Enpresatik anbota gaituzte kalera. Eta ez dakit ziurtzein den nere aukera. Antuan joaten zera zu forma luglera. Igual zukin joango naiz ondo bizitzera. Itziar ez da hori erabaki txarra. Bere ni naiz da nahiko baiti pozatarra. Alare juergarako enaiz bate txarra. Gainera uste dun di naizela xamarra. Krisiak utzi gaitu guztiak erreta. Gure helburu dugu behintzat ikasketa. Ikastoletan bada hortxe nahiko beta. Munduan ikasteko gutxi dago eta. Kubaldera joango gea hemen utziz dena. Eta Asia aldera jungo gea urrena. Leku guztietan emango dena.